Bueno, egun on guztioi, eta bueno, eskerrik asko prentsaurreko hontara etortzeagatik. Lehenengo eta behin esan, Txakuneko ordezkaria den Arkaitz Illarramendi ez duela etortzerik izan. Ba, bueno, goxo dago eta ez da etorriko, eta nire eskubitan Joxe Cruz Labaka, Earra Bertso Eskolako ordezkaria, eta ni neu euskaraz egingo ba ingo deu, ba, Imanol Lizardi Bertso Astearen aurkezpen txikia. Ados. Bueno, ba, esan bezala, gaur aurkeztuko dugun ekimena Lasarte-Oriako Udalak Txakun Kultur Elkartearekin eta bi mila eta, bueno, barkatu, eta Earra Bertso Eskolako lagunekin elkarlanean antolatu dugu. Iazko udazkenean Imanol Lizardi bertsolari gazteentzako sariketa lehenengo aldiz antolatu genuen, eta aurten, berriro antolatuko dugu bigarren edizioa, beste jarduera batzuekin batea. Hartaz, Imanol Lizardi bertso astea azaroaren 24tik 28ra izango da, eta 4 jarduera programatu ditugu aste hortarako. Lehenengoa garbitzailearena izeneko haurrentzako ikuskizuna izango dugu. Ikuskizuna izango azaroak 24an, astelehenian, Emmanuel Lekuona Kulturetxeko auditorian, bai? LH bost mailako ikasleei zuzenduta da, Xaso eta Zumaburu eta Landaberri Garaikoetxea ikastetxeetako 150 haur inguru bilduko dira bertan. Bertso poteoa ere izango dugu, azaroaren 25etik 30era, asteartetik igandera eta, ai, barkatu, bertso poteoa azaroak 27an ostegunian, egunero poteoa gehiegi ez doaz. Ostegunian, azaroak 27an, 6:30etan, eta lekua erdiko erdigunean, eta bai, aste osoan zehar izango dena izango da argazki erakusketa, Jalgi kafe antzokia, bai? Goizeko 10etatik gaueko, ba, 10 bitarte, bai? Eta, sariketa bea, izango da, azaroaren 28an, ostiralean, 6tatik aurrera, Mirentxuneko beheko solairuko aretoan, bai? Bueno, bertan hartuko dituzten bertsolariak sei lagun izango dira, eta, bueno, ba, bai generoa, bai lurraldetasuna, hoi zaindu egin dugu, bueno, erabat orekatua izan dadin. Eta bukatzeko esan, saio guztiak, aipatutako guztiak irekiak izango diala, eta doakoak, herritar guztientzako, bai? Xehetasun gehiago ez dizkizuet eman hemen, ze, prentsa oharrean izango duzue dena. Beraz, bueno, labur-labur hoi izango da, ba, astearen, ba, ekitaldi zerrenda edo saio zerrenda. Eta ez dakit, galderaik edo zalantza baldin dituzue? Ez. Oso ondo, ba, eskerrik asko.